Kaixo, Iván. Kaixo, Claudio. Hace no la coexperiencia. Bai, Kristana. ¿Eta? No la ikusi dituzu, ze itxura hartu diezu? Jo, ba, gaina pixka denetarik, baina oso, oso ondo. Zutestait oso naturalak irurak, gaina pixka ausartak. Esa ez du, titularrak. Bakoitzaren izaeran, zer azpimarratuko zenuke? Demagun, Alazne, esate baterako. Ba, nik uste eta Alazne oso berritxua, oso komertxazio zalea. Bale. Orduan, jo, berarekin kainak eta hartzeko, ba, oso interesgarria. Eki? Eki, gustatu zaite, pixkate, apaltasun puntu hori bere osaiak eta oso jaioa ez dela aitortzeko, baina baita oso kuriosoa eta... Bueno, gelditzen zaiguna, Marina. Marina, gustatu zaite asko, a ber, justo egia da piperrarena, ba... Gaizki hasi gea. Baina, bai gustatu zaite dela, gero isiltasun puntu hori ekidula, pentsatzen, a ber nola ingo deten, gustatu, lehiakortasun puntu hori duela. Eta gustokoa duz. Eta gustokoa duz. Ondo, Aizu, radiografia ona egin duzu, baina orain... Lehen begi kolpean gehien gustatu zaizuna zein den esan behar didazu. Mobila hor daukazu. Vale. Zaila, ala? Ba, zalantzak dituzu? Zalantzak ditute. Bueno, ba, hiru aukera dauzkazu. Eki, Alazne eta Marina. Bai. Lehen begi kolpean gehien gustatu zaizuna hor zalantzan dabil. Gure iba. Bai. Ba, bueno, hau esango nuke. Hau da? Uste baiet. Seguro altzaude. Ez baina bai. Aldatu nahi duzu? Ez. Bueno, ba, Ibani lehen begikolpean gustatu zaiona... Eki da.